Gazteak berdintasunean 2.0 mugarik gabeko irudeko abentura grafiko interaktiboa da. Bere helburua da berdintasunari buruz ditugun jarreren inguruan hausnartzea. Abentura honetan interaktuatu, erabakiak hartu eta iritzia eman beharko duzu agertuko zaizkizun hainbat egoeren aurrean, eta gaitasunak galtzen edo irabazten joango zara horren arabera. Azken enigma argitzeko ezkutuan dauden 7 pista aurkituko dituzu. Ibilbidean zehar, beste estra batzuk ere aurkitu ahal izango dituzu ezkutuan. Abentura hau egun normal batean gertatzen da. Goizean jaiki eta institutora joango zara. Han jai batera joatera animatuko zara, bikotekidetzat aukeratuko duzun pertsona batekin. Etxetik irten aurretik dena den zure avatarra sortu beharko duzu. Gozatu berdintasunaren erronkaz.